etorri gara ba, orkestea gure jarrera aurrekontuekiko eta bereziki hemen kutsabankeko bulegoen aurrean ekarri izan dugu alabadra zar bat, fagorrena adirazteko zein nolako krisia bizitzen ari garen une honetan eta gure ustez salatzeko kutsabankekin gertatzen ari dena privatizazio prozesua alegia kapitala, e, kapitalaren kontrola esku pribatuetan geratzen ari dira Jatorrizko sortzaile gero eta botere gutxiago E, daugatea aldundiek, udalek eta e, aurreztaile txikiek, kutsabanken, eta e, eskuminak ari, ari, gara, izan ere, Europak, Europatik e, ezarritako alde batetik eta Espainiaren kontrola, banketxeen kontrola, estaduaren esku geratzen da. Gure ustez funtsezkoa da, Euskal Herriko ekonomia aurrera egingo bada, finantza kontrol publikoa berreskuratzea azken egunetan ikusi izan dugu funts bat e, sinatzen ari direla e, enpresa elkargoekin, hori azpaldian eskatzen genuen guk halako zerbait egin behar zela, hala ere zaigu nahikoa iruditzen. Iruditzen zaigu konpromiso handiagoa behar dugu da kutsabank jatorri publikotik datorrela, horrezki kutsetatik datorrela, jaularitzak eragin handiago izan beharko luke ba, e, finantza eragunde honetan, sustatu alizateko, ekonomia erreala, industria eta laguntzeko fagorrena ja, atzera ezina. Da? Baina oraindik badago hainbat enpresa behar dutela apostu zendua jaularitzaren aldetik eta batez ere kutsabanken e, eh, apostu bertako industriaren alde, bertako enpleoren alde eta ekintza soziala ba, eh, sustatzeko. Hori da gaur eh, esan nahi genuena.